beti antzekoa ite deu, zure burua aurkeztea, gu baino beto ingo zulakoan, pixkat esplikatu iguzu, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Eneko esan du bezala, ni Uxu Artola naiz, Amezketatik nator, Loidi baserritik, guk proiektu txiki bat badeu bertan, Aralarreko izena duna, eta, oain dela 4-5 urte, hasi ginen, lehen afizio zan, proiektutxo bat, ofizio bilakatu nahien, eta, 4-5 urte hauen bueltan, esan genezakeia, gure lehen helburu hoi bete deula. Muxal salmenta zuzenakin hasi ginen, betian igondie behorrak gure baserrin, baina, lehen, igual Tolosako arategi batea kentzen maginu zen, esan genuen, zergatik ez guk gure aseratiken iten dut zikloi itxi, eta guk giok eman bukaera bideo ziklo guzti horri. Eta hortik entxe hasi ginen zen, horti holaxe sortu zen Aralarreko, eta ilusioz jarraitze dugu zen, azkenen jendeek eman digun erantzuna oso politia izan da, eta bideo hortan ikasten goaz, pixkanaka, eta oso guztua printzipioz.